Kaixo lagunak, gaur 6 asmakizun egingo ditugu, ni Sara naiz. Eta ni Horitze. Eta ni Jon naiz. Ahorik gabe, mintz oinek gabe, ibiliz aurpegi aurrean jarri ez da ikusten. Bi mendi artetik irteten oiu, ezin da ikusi, ezin da ikutu, baina sudurra laster bai harrapatu. Udan jantzirik neguan biluzik, nor naiz ni? Zeruko ureztontzia beti zarra eta berria, ureztatzen ditu herriak eta gure soro guztiak. Nire laguna, ni bezala mugitzen, baina gauez inorrez ikusten. Gogorra eta aztia gabonetako jakin.